Ongi etorri sukaldarien ligara, Euskal Herriko sukaldari onena izendatuko duen lehiaketara. 50 sukaldari profesional eta amateurariko dira lehian, 10 astez, 25.000 euroko saria lortzeko. Sukaldari onenaren titulua eskuratzeko ordea, Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzeko lehiatu beharko dira sukaldariak. Hau, sukaldarien liga da. Eta guk perfekzioa behar dugu. Saio bakoitzean Amantal zuridun sukaldari onenak soilik jantziko du Amantal Beltza. Nire ustez, desastria da. Eta orain Amantal Beltzaren jabea ezagutzeko momentua ere iritsi da. Hogeita bi. Adiós! Baina erne, inork ez du esan eta erraza izango denik onenen artean kozinatzea. Zuk irabaztea, da nik irabaztea, así que ez du problemik. Goi mailako sukaldarien gixara, taldean zein bakarka moldatzeko gaitasuna erakutsi beharko dute Amantal Beltzek. Hau da jatetxetako estampa klasiko bat. Pilpila bi pertsonen artean egiten da. Erabaki hartzeko momentua iritsi da. Egoitzen taldea! Eta gaizkien kozinatzen duenak sukaldarien liga utzi beharko du. Hau ezin da aurkeztu. Sukaldarien ligako kanporatua da. Oier. Gaur, proba honetan, neu izan nintzen kaleratua. Nork lortuko du gaurkoan Amantal Beltzen talde esklusiboan sartzea? Egongo zara 6 zenbakia defendatzen. Oso pozik, opari bat izango da. Abiatu dezagun parekorik ez daukan lehiaketa gastronomiko hau eta horretarako epaimai paregabea daukat hementxe. Gabon, Ainoa! Nola ikusi zenituen gure izarrak aurreko saioan? Oierrek utzi gintuen, nivel handiko sukaldaria, beraz horrek esan nahi du zerbait, hemen nivel handia izatea soilik ez da nahikoa bertan mantentzeko. Aukari, hemen niveleko orkaria dauzte. Eta Amantal txuriaren dauzten beste desente sartuko direnak. Asier, adibidez, fandan saioan, pila bat sufritu zen duen, zezure elementuz kanpo zingo zen, postre bat zan, eta sekula egin barik. Ingabeko gauza bazan, eta pixkat azkenin denbora estu dakazunean, buruan dakazun argitasun hori azkenean gorputzera jun bardu ez, eta akats larri bat egin nuen, eta jaznakan aukerarik. Akatsik egin ez zuena, Edu izan zen. Edu txapeldun. Edu, zuri beldurra izan behar dizute gainontzekoek. Sekulako maila eman duzu orain arte. Nola sentitzen zara orain itxura hori defenditzen? Gustoa nago, pasan eguneko proba, basalasteko proba banitzako nik esan nizuena. Nik ez du guztoko gozo gintza, eta gila da. Baina, aurre egin nion. Jarra izan bida, bizta honetan, sukaldean eta bizitzan. Baina sukaldarien ligan, bi gauzak eskatuko ditugu. Bai gazi mundua eta bai gozo mundua. Erto? Vale, aurrera. Proba berean, Gorane, zer gertatu zen? Jarrera ongi dago, ematen diozu saltxe inguruari, baina zerbait ere gehiago. Profesionalaz, baina nire txien, orduen karo, desbardine da. A ber, siestatik itzartzen hazen, bengoz. Itzartu ja. Tira, Basier, zupasan saioan Amantal zuriarekin lehiatzen hasi zinen, eta gero Amantal Beltza lortu zenuen zenbakirik gabeko Amantal Beltza. Eta gaurkoan, 16 sukaldariek izango duzue aukera. Aste honere 16 lehiakidek ahaleginak eta bi egingo dituzte Amantal Beltza lortzeko. Ezagutu ditzagun gaurko lehiakideak, 8 sukaldari profesional eta 8 amateur. Ohiko legez, proba hau erabakigarria izango da bigarren fasera pasatu alizateko. Plater onena kozinatzen duenak Amantal Beltza eskuratuko du, baina kontuz, okerretan okerrena, behin betiko kanporatua izango da sukaldarien ligatik. Gabon, sukaldariok, ongi etorri zuek izango zarete Amantal Beltzaz jabetzeko lehiatuko zareten gaurko 16 sukaldariak. Badakizu, zuetariko batek gaur Amantal Beltza eskuratuko du eta beste batek sukaldarien liga utzi egingo du. Eta kozinatu beharko duzuen platera da tortilla deseraikia. Nola egin tortilla deseraikia? Nola desera ikitzen da zerbait? Oso kontzeptuala izan zen plater hau.
Ferran Adrià bere garaian sortutakoa, betiko plater tradizional honi buelta bat ematen diona, baina jakin badakigu hemen badala norbait tortillatan aditua dena, edo bintzat oso fina tortillak egiten. Adibidez, Ainara. Ainara, zu Bizkaiko patata tortilla, txapelduna zara? Bai. Zer, abantairik balda, proba honetan, zure kasuan? Ez dut inoiz egiten dut tortilla, betikoak dira. Normala, betiko moduen, baina hauze da oso berria niretzat. Eta nola egiten da betiko tortilla goxo bat? Bueno, tipularekin, beti, eta, melosoa geratzea barrutik. Hauek lortzen badituzu desera ikitzontan, aukerak izango dituzu, beraz, eman bolta txiki bat. Zeko zentan bentaji eukin, azkenien, elaborazio batzuk inbideoz, baina oso diferenti, tortilla normal bat, tradizional bat itxikor. Bueno, eta gero trukotxo bat izan leke, errezetan pauso bat, dako zuen gorringoa, zabaiontxo bat itxia, badakizue hori testura emutia dela, arrautzaren gorringoa, aixia emutia, kremoso beratu deixen, baina temperatura purtsoa markatzia eta hortxe kontrolatzia oso importantia da. Nire alegin guztiak ingo itute, baina... Ostras, saio ikusten dut, benetan. Gu proposamen bat badaukagu, Ferran Adriak egiten zuenaren oso antzekoa dena, idea bat izan dezazuen. Maiderrek oso ondo azaldu dizuen gorringo txori erdiko kapa hori da, gainean patata aparra izan daiteke zuek kurruskaria, patata labetua, poxatuan nahi duzuen moduan aurkeztu ezakezue eta tipula. Horiek dira oinarriak. Hortik aurrera sortzaileen zen zaitezte. Tortilla pataren desestruktuzioa, jolin, Ferran Adrià. Nik hortaz asko irakurri dut, asko gustatzen zait eta teknikak ikasi ditut. Zuen tortilla desera ikitzeko 25 minutu izango dituzue. Badin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Ni tipulakin hasiko nintzateke, tipula potxatzen. Bizkaiko txapelduna tipulakin dabil, Apainara! Iaz irabazi nuen tortilla kopa, baina tortilla normala egiten, baina hau da beste gauza, Patata, nire zalantza. Nik potxatu, gero gorritasun pitxin bat eman. Puntu bat eman. Euskari pixet izan dezan. Gero arrotu, esne gaina arrotu. Eta patata hori gehitu eta pitxin bat txikitu. Zanpatu, txikitu. Patata tortilla bada ondo tokin, desde luego. Roma gutxiko platera. Ja. Roma gutxiko platera. Bai. Kopan da, ez da, zer da jateko edo erateko. Bueno, patatia purtsu bete saltio edo frigidu, gero kipuli ondo erregozikot, aprotxo kolori hartu desan da, gero ure honik bizik martzan ekotezen ure ipini, zabaioi egeko, eta zabaioi monteu. Gauza asko, 25 minututan, hemen ikusi denbora gitzi da. Jurgi oso ondo egiten du, oso txupun. Raquel da behi galdute. Ez dakit nindinoa jototzen aixie, da begira, ona. Ze modu, Raquel? Gaur robeto egingo do, prometido. Zu saiatu behintzet. Saiatu beti, aurreko egunen ere saiatu nintzen, baina, denorarekin ni... Hoxe. Zerbait hemen patatia dakozu, ez da? Egozten zaputxo bat gordintxo. Ikusten dut momentuz, hau tipula zer? Gitxike. Denboratxo bat eramaten dau. Claro, aurreko azteko nerakatzi izan denbora, ordu nahi nuen argi izatea, ez? Zer egin, nola egin. Gaur robeto, benetan. Muxezu. Zondo, animo. Bai, ikusten dut nire burua hor arriskoan. Azkenean aurreko astean parte hartu neban eta desastre hindu. 45 larrei eskudatzen da denpora falta horretan eta saiatuko dela, baina... Raquel ez da. Bai. Sukaldariok 15 minutu geratzen dira.
Esan diate tortillan aditua omen zarela. Ni tortilletan ez, baina pintxotan, bai, pintxo txapelketa asko intxut. Eta holako dekonstruzio historia hauetan, bai. Inditut, irabazitut, oitutan nao. Eta gaur zeiten eitea? Gaur, patata pixkat potxatzen. Tipula erregosten, abre gestean ondo. Eta jazta hemen sabainoi bat egingo dut, honen beruakin. Eta hemen zuringoa. Hori oso ondo, azkarra. Eta zuk eman nahi diozu patata frigituan puntua. Bai, batzuk ingo dute hoxi, baina patata tortillak bai behar du frigitu puntu hori. Aukera ditut, zatik da nire arloa da. Da pintxo txapelketa bat bezala, eta hori da nik ondo egiten dudana. Gauza horietan da sari gehien irazitu dana. Orduan ikusi duanean, ni favoritoen artean jarriko nintzak, bai. Joder, eskein zu zuringoak danan astu. Zuringoak eta hori ide azkenien neiteko, tio. Nola? Zezukin zu tritureu, da zuringoak diez aparte, da gero puria ez batu. Da, karo, ja esan zaten erako birrinkut eukido dana, daukido eso likido. Earra, iraitz. Earra, ere ezagiba zesan. Dana, kakanazio ematen du, Baina hor ze pasada? Izurratu. Dana erre, dana izurratu. Ostras! Dekoratzeko zan, baina bitu. Nekauela letxe, tapa iriki behar dezu, tapa irikitzen dut, eta antxe. Tipile xaltxoan bezala, xe. Bebeltzak. Oze martxa? Bueno, hanguak bilagunakoak, bueno, hor... Bai, kaos bat elkidu. Kaosa, tipula, daka, herria... Dekoratzeko erabili batzuen, baina ez du balio... Sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Ja txarto indot, joder! Ze txarto! Vaya, pakete! Desastre. Bota dut txuringoa nata ordez. Zer botazu? Txuringoa bota dut nata ordez. Ja, bueno. Baina, deskonstruzioa bada. Baina hori ez dugu nahi. Itxura txarrik ez du, ez? Bueno, zure iritzia. Joa, iritzia. Ez dekotze hau, ez dut egin bizitzan. Patata osten dekot. Patata osten? Txuringoarekin jartzen nauzunean txuringoa... Ez, baina patata berua jan behar dugu, Amigo, Feliz, ointxen ato. Berua jan behar dugu. Hasi naiz liatzen, eta ja hasi da kausa, sartu, etorri da, bizitatzea. Eta gelditu da, eta hemen dago nerekin. Sukaldariok, minutu bat! Arazo izan ditut, gorringoarekin, bueno, gero konpondu dut, berri egin dut, eta uste eta zaitela. Ikusiko guz esate duten juraduak. Aitorrek, hor, itxu da? Bai, oso politxe, Le ikusi dut lehen botatzen. Ez dut kopa baten egin nahi. Guztiok egingo dutelako kopa baten ulertzen dut, eta ez dut, nahi nuen pizkat zerbait ezberdin egin. Ondo zuaz, gauza ezberdin egiten. Lasai, joa, txukun, diazten. Bai, beste ideia ezberdin batekin di joa. Bai. Hogeita 10 segundo. Joen, eri ez gelditzen zuri bezala, ¿qué pasa? Eman. Dago naiz ondokoari begira nola egiten za, porque ni, eske, izenakin, niri esaten diatu nahi, nahi zabaion bat, eta ez dakizte regingo, no? Raquel kopiatzen egon da momentu guztien, eske normala da, ez egin ez zertxerez. Ia, errea ematen du, baina, bitu. Biguna dago, ez da erreta. Serio, bitu, ikusi nahi bazo. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Politia dago, ikusitut beste batzuk olako padenako oraino bete eta gauz ez eta horrela nik ez dut horrela aurkezten, neria finagoak dira, txikiagoak, politiagoak, eta neria oso gustora gelditu nez, nire pintxoarekin, eta aukera handia ditu. Bueno, hemen apostua pikin bat ezberdin. Hemen aparra, moztu egin zaigu.
nik ez dut hori ikusten. Nahita egin dut, eta naiz eta teknika desberdina izan, hori bilatua zegoen, hori ezan egaxo. Zamos, Aitor. Ondo, bueno, bugatuta platera, nahiko kontentu, Saporez ustez nahiko ona eta ez etzaila, eta bueno, zuringoarekin pixkatara zoren bat izan dut, baina moldatu dut. Temperaturaren gatik izango zen, usteet. Zuek esan diazute lehenko temperaturarekin puntu zibili bat gehiagana, eta igual hori izan da nire akats handiena. Baina Saporez eta usteet nahiko ondo eta zeitela. Bai, lortuta dago, tortilla da. Bale, eskerrik asko. Lehenengo aldi izan da oso harronago, eta horrengo izan ezkero eta berdina egiten baiate hobetuko eta errezeta. Zer du, Raquel? Sabaio nahi txura. Horatu duzu? Ez. Katza? Gehiegi? Gehiegi, baina gehiegi. Moztuta dago. Patata krema, bero, nasten badugu, merengearekin edo merengea gehiegi arrotuta badago, akabo. Jarrera kontzentratu egun, ingurua txukun mantendu, laukazola ziren. Kaos txiki hau ezin. Ja bai kaotikoa naiz. Jarrera kontua da, eta kasu honetan teknika kontuen. Nola ez dudan probatu, hori behestakatz bat. Eta gero hasi naiz lehatzen, esan dudan moduan, orduan ja kaosa etorri danean, ja hortik ezin egan. Gehiegi arrotua. Gorringo ere gordina, hemen apar pixkat bai, baina Sabaiona ondo krematu gabe. Saiak era, baina. Bai, ez dago nondik heldu. Ikusi, ze atea zaiten, hau da, esan dut, etxea noa. Zaila izango da mantal bertza lortzea, oso zaila. Horatu zu? Zinpurie edo Sabaioia? Sabaioia. Igual gatzalarria purtsu bet. Ni probet nahitzeko, igual puntu txuet, askori pez, esango ni probet ez da ingatzatu egon, baina bueno. Sukaldariok, epaiek zuen tortilla da astatu dituzte, eta orain erabaki hartzeko momentua iritsi da. Gogoratu, zuetariko batek amantal beltza eskuratzeko aukera izango duela, eta beste batek sukaldarien liga utzi egin beharko duela. Beraz, nahi duzuenean? Gaur, ez da izan nahi genuen maila. Teksturak garrantzia zeukan. Batzuek ondo egin dezute, baino beste batzuek uste genuen baino kaskarrago. Ekartitzatela ona, platerak. 55 eta 28. Eure profesionala dia eta euren arrazoik izango dute. Ni ez naiz profesionala. Ez dut ikusten ere burua benetan hain txarto. Gauz asko menteratzen ditut, baina dandanak ezin da. Guantxe etxean ikusten naiz. Aurkezten zoazen plater batek ezin du zerbait errea eduki. Zuk baldin badakizu errea dagola, ez jarri? Leno zuk esan didazuna, zenbat tipula kilo manipulatzen dituzuzuk egunean? Gehiegi. Ja, astebururo 7 o 10 kilo. Imaginatu ni zure food truckean nagola. Eta zuk hamburguesa bat atera eta tipula errea ematen didazula.
Ez dizut behin emango. Eta hemen zergaitik, bai? Zerbait presentatu behar dalako. Baina gauz berdina da. Etorri zara honea, helburu oso jakin batekin, benetan dituzu arrazoiak lehiatzeko, eta arriskua gabekizu zein den. Irakasketa empeño gehiago jarri, lortzea badagola, bai, hemen makina asko dago, osea, ni azkenean sota kabaio irrei. Baina lortu dezake zerbait. Saltzarik bai, Raquel, zer egin dezun? Bueno, da nire lehendabiziko aldia, ni nekasaria naiz. Eta nire etxean ez ditut olako patata tortiak egin. Bigarren aprobatuko du. Platua desastre bada. Desastre bat. Dau, gazixa, moztuta. Osea, egin dut alegin guztiak. Eta saiatu nahi soberena emoten, Osea, gauza diezu moduan. Ez da hemen eskatzen dana? Pues, vale. Guk hori beste erabatera ikusi dugu eta... Jarraitzeko gogo aldin badakazu, aldatu beharko dezun, gauz bada. Aurreko astean arriskoan egon da, orain berriro arriskuan... Nik uste papeleta ditu dala izateko kanporatuta. Mago jogu eta motxu bat. Epaiok, erabaki hartuta dago. Eta sukaldarien liga utziko duena da. Raquel. ¡Opa, Raquel, venga! Plazarra izan da zu hemen izatea, hemen eukitzea gurekin. Eskerrik asko. Gure izarren artean lehiatzera ez zara iritsi. Baina, bueno, mentxo ontzara behin baino gehiagotan lehiatzen, aurreko saioan baita ere. Ez nuen espero. Espero nuen ikusita jendea bai profesional asko daude. Baina, bueno, 16tik bat bota, eta ni... Raquel, zuri agur esateko momentua iritsi da. Vale. Eskerrik asko sukaldarien ligan parte hartzagatik. Txalo bero bat, Raquelentzako. Igual pentsatu neban preparatuagoa nengoela, eta argi dauen, pues, hau ez da nire arloa. Jarraituko dut sukaldarien izarra izaten etxian, baina hemen izarrez naiz. Beno, Iraitz, justu bilizara. Larri. Nola ikusi duzu zure burua, orain, azkeneko segundo hauetan? Iakakain da. Eta zein da hemendikan aurrera emango dezun jarrera? Aurrea, gora, eta nik uste aldetela oraindik, eta badauzkatela nire artimainak saiatu naiz egin dut, zerbait presentatu dut, porque naiz ja blokeatuta momentuetan ere, ez dut aterako. Bi aukera mantzezkizu eta bietan, hortxe. Beste aukera bat izango bazenu, pilak jarri. Food trucka arrankabia, Bai. Baina ja. Ez dauka gelditzeik, baina hain ez pentsatzen, oraindik tipulan. Eta eharran, eta nire Andrean, deituko dio zeituan, esango dio ze pasatu zaiten, eta igual etxetipi alduko nago, baina besterik ez dago. Eta nork eramango du amantal beltza, nor jabetuko da amantal beltzaz? Epaimaikideok, jarrai dezagun. Deituko dugu platerak ekartzera.
57, 59, eta 11. Venga, Pedro. Platera ondo ikusi dut, hobetzeko gauzak ikusi ditut, baina bueno, oso harro nago nire plateraz. Zeinekin hasiko gara? Aitor, zure platerean ikusten dugu oreka hori badagoela, gatz puntua oso ondo, potxatutako kipula ederra dau, eta beste arrautzan xetxo horrek harintasun maten dut. Lehenengo aldi izan da oso harro nago, eta horrengo izan ezkero eta berdin egiten baiate hobetuko dut errezeta. Jurgi, agian lehen entzundakoarekin etzen nuen espero... Ez esan zulez, igual gatz puntua apurbete altutxu utxiotela, bueno. Horatuko dugu, Ronek, patata pikin baten gatikan apurtu zaizu testuran, baina oso gutxi, eta ez du hauan molestatzen. Patataren beste testura alditu diozu, hori ere berritza eta eskatze genuen innovazio pixkat plater honetan, eta sabaiona oso ondo montatuta dago. Emaitza oso ona. Oso ona. Inaz posten asko esateztinen geuzeonak, da txarrak esateztinen etorten bera, orduan, normal. Peru, berritzaileena agian. Ez zidan kopak guztiz konbentzitzen, eta esan dut, zer daukagun hortik, eta plater batean, ez nuen atean. Ikusi dut polita, egia da ez direla kapak ikusiko, pero gustatu zait morteroa. Oso ondo. Probatingo dugu. Hemen eskatzen nuena hori zela, platerari buelta txiki bat ematea, guk eman dizuegu adibide bat, eta hemen beste buelta bat eman diozu, hori zoriontzekoa da, patata goxua dago, maionesatxo bat, patata aparra zoragarri, gorringoa eta gatzarekin hor, baino gainontzean platera, Bai, oso polita. Top. Oso ondo. Garra, Peru. Jurribik zeukan kipula guztiz ondo karamelizatuta beltz oso, eta nireari pizka falta zitzaion. Eta ere espuma erori egin da, polita bat zegoen, baina ni ustez testurak ez zuen guztiz lortuta. Peru uste irabaziko dula, zeren kriston pinta dauka bere platera, oso ondo dauka jarrita, desberdina, eta presentatzeko modua oso polita da. Erabaki hartu duzue? Erabaki hartuta. Beraz, Amantal Beltzaz jabetuko den sukaldaria da? Jurgi. Ondo moldatzen da. Oso lasai da. Eskeitzaio nabaritu gainea. Orokorrean oso ondo. Gustatu zaizkigu. Katzan puntua esan dugu, baina tekstura daude, aurkezpena dago, patata dago, emulsioa ondo egina dago. Zoriontzeko platera dira. Pozik nago, emaitzekin pena bat irabazlez izatea eta zuzenean beltzekin lehiatzez joatea, baina baitut beste hiru. Maila oso altuko 3 plater dira. Eta oso zaila izan zaigu, erakitzea, zein izan den plater honena. Ez konformatuko, claro, ja ikusita urrengo fasean topera jungo naiz, ikusi den nire burua beraien aurka egin dezaketela, eta gurra emango hiet. Tire Jurgi, Amantal Beltza eskuratu duzu. Hortxe daude gure izarrak ja elkar oso ondo ezagutzen dute, eta beraiekin edo beraien aurka lehiatuko zara bigarren proban. Enaz postu asko, nik guztiot apurtzu bet gitzabe tardeue Amantala lortzen, eta, datorrena hartu bide, eta oina eurrera, oina hori, lutxara. Bigarren norgehiagoka astear da, eta tira, hemen txedokandiko Oier, pasadan saioan, zu izan zinen sukaldaririk onen horregatik aurkoan, privilegio izango duzu. Zure talde aurkariko sukaldari burua aukeratzeko. Eta nor izango da zure aurkaria? Asier izango da.
Ez nuenikan, inundikan espero nire okeratzea, zatik ez konsideratzen ez ahulena eta esportena, baina bai, bueno, hor talderanetan gehitzeko dagoen pertsona bat. Oier, eta zergatik aukeratu duzu Asier? Taldean sartu berri delako, gu ja ezagutzen geha pixka batez, eta gaurko aurkaria ikusten potentez, eta nahiago dut ja atzoko horrekin jokatu. Gaurko estrategia pentsatzen izango dela, ipintzea sukaldari buru bezala, bat, ez dakiena nola lan egiten dugun, ez? Mementuz, pixka bat galtzeko edo demora pixka bat galtzeko, ez? Aurrera Asier, eta nola defenditzen den. Ez duzu nahi, zuek aldu ezkero zurekin lehiatzea? Ez ongi daukat parean. Bestekin hobe, mementuz. Nik jarretu duen estrategia izango zen, esperientzi gutxieneakana sukaldari buru jarri. Igorane jarriko nuke sukaldari buru bezala. Eta zuk Asier, ze pentsatzen duzu? Ba, ez nuen espero, egia esan, ez nuen espero, baina, bueno, animatua eta aber ze aukeratzen duen berak, eta horren baitan saiatu pixka taldea nahiko zorekatua egitea, eta... Oso ondo, taldea osatzen hasiko gara. Oier, nahi duzunean? Bata. Maria. Maria aukeratu du lehen da bizi, teknika asko duelako eta oso lasaia den pertsona bat delako. Nire txanda? Edu. Edu. Hemen dagoen guaingo, zikusunetekan sukaldari igual kompleto nena bere izango da. Edu, pixkate, badu bere karakterea, asko igotzen ari da, nahiago eta gian jena pixkate gozoago, lan egiteko pixka bat errezago. Bia. Egoitz. Bueno, egoitz aukeratu dut gozo egira delako, ez? Eta esperientzia bat delako horrekin, eta konfianza asko dutelako beragan, Guintxe bertan zalantzak. Venga, berri aukera emango jogu. Genean geritzen ikan, goran ere pixka, eta uste dut kasu honetan Jurgi pixka datu beto dolan ez, gure talderako. Laua. Maite. Momentu horretan euforia sentitu ez, aurrekoan komunikazioan miok genuen eta oso ondo juntzitza egun. Orduan, gaurkoan, berriz oso pozik jarri naiz. Horane? Logikoa da, azkenin behar esperientzi gutxiena dakana sugaldetan gauden 8 atikan. Ordu normalena da berazkenako geratzea. Oier, pasadan azteko talde berbera aukeratu duzu? Bai, segurtasunera ez, funtzionatu taldi batez, zergatik ez bi. Eta Maria? Isili, berriz ere? Kontzentrau da. Nik galdera bat egingo dizu, zuk zure buru sukaldari buru gixan ikusten duzu? Bai. Eroso sentituko zinake? Bai. Pentsatzen dut Mariak agian gaina hartzen aldi dela ez, berak zuzendu edo pixkaten etzea hori zaiten aldu ez, berak hartzea pixkat sukaldari nagusi postu hori. Beste taldean berriz, Xier. Bai. Gorane, azkenekoa aukeratu duzu, zergaitik? Bueno, ilusio handia daka eta gogo handia daka, baina azkenean konpetitzen gaude. Ezker eskubi hartu ditut, jende indartsua, eta Gorane igual pixka bat nire ustetan, ez? Maia bajoa badaka, eta orduan buruz buruko batean nik aukera gaiu ikuste ditut. Orduan du pixka bat estrategia, haiek irabaziezkeo, ni nire salbatzeko, eta gu irabaziezkeo hango indartsuak kanpora juteko. Horren azkenean, kriston tipa da, baina igual ez daka beste rekorrio esaten da mesala, ez? Beitu, siestatik itxartu naz ja, así que nau gogoz, nire energia dana nire taleri emoteko, motivazioa lantzeko, eta aurrera. Kaltzu asko sartun, mucha paja esaten da erderaz, hori, sin más. Bigarren norgehiagoka hastear da, eta bigarren probaren izena da neguko oturuntza. Sukaldari buruek osagai ezberdinak aukeratu beharko dituzte gurdi bi hauetatik, eta 3 plater ezberdin pentsatu beharko dituzte. Horretarako 50 minutu izango dituzte guztira. Hori zagaur. Eurek elegidu da hori, ostia, rollo guai, Nik nahi dauko dolan. A ver, bakoitzen zen. Dolan elegidute. Bai, zu nahi jesu, zauzainen kasilleta, no? Tira, minutu bat izango duzu, behar dituzuen osagaiak hartzeko. Presa asko manbarko dute hartzeko nahi dutena, ez? Bestia demora mango, bestela, minutu bat bakarrik. Eta bi karruetatik hartu aldute, Baina osagai polita dira. Bai, osagai oso polita dira, bai. Denbora hasiko da, 3, 2, 1, denbora!
Alkatxofak, txampiak, gurina. Pentsatzen nuen alkatxofak karpatxo bat, ez? Ostak esatzen dugula eta entosatzen ditugu. Hartzen egia. Ardoa eta brandia be, eta salda, eta brandia. Salda, ardua, garantzitsua. Jauyerrek esne hartu duela, bestia, oie. Bestia. Nakoan ideia bat buruan ere, eta bueno, komunikatzeko oso zaila izan da, eta hartu hori keno, hori ez, eta bueno, galdu naiz hori eske izan da, informazio asko oso demora gutxean. Ez, baino, ez hartu behi ez, oie. Canela. Postri egiteko. Gehiago. Batata. Eta postri egiteko zozer, besteraz dugu kiko. Postri egiteko zozer, bebai, besteraz dugu kiko. Postia, erraza, venga, Bost, lau, iru, bi, bat, denbora. Esplodera, ongoritaike. Bai, baino irin ez dakau. Ez dauket irinek hartu inditxo. Eta daukagu hemen, egiten dugu gluten gabekoa, almendrakin eta hartu dut hori. Hori da biziko hartu dut. Arrautzaik ez daukau. Arrautza ez da berastradera dentzate. Bakarra mantekina. Harina ura. Bea berera jonda eta gauza batzu pixkat ez ditu buruakin hartu, ez nepilua dakau, azkenean irin gutxi, orduan, bueno, zeo zehingoa, hori edentegoekin. Ez dugu hartu garnizioa zeantzat. Zega. Solomillo antzaziko dugu. Solomillo sagarra. Vale. Sagarra. Esan zer egitenik, bale? Brandi, pun, azukrea. Solomillo da salsa de vino tinto, aldo guen. Bai, hori. Sukaldari buruok hartu dituzue osagaiak. Oier, ze plater kozinatu behar dituzue? Egingo dugu sartzean kuia krema bat pentsatzen dut, ez? Alkatxofa karpatxo batekin. Eta gero pixka tostako tostatu labean eta egin olio infusatu bat gainetikan pixka bat ola zapore pixka temeteko. Segitzeko gero egingo dugu garaperrak gero gaztaina krema batekin, gaztaina gurinetan, eta, bueno, galitzen zizkikon barazkitxo batzu, ez? Azken finan. Eta gero postrean, bueno, ikusiko improvisazio bat, ez? Almendra, sagarra, igual intxorpate pixka batekin, zeo zer. Asier, zer? Bueno, gutxo bera ideia buruan bai, baina azken minutu batian, pixkatero mena da, beste osagai ikusi ez ikusi, baina, bueno, ni uste antolatu dugula, baingo jugu alkatxo batzu pixka konfitatuak txampiñoi krema batekin, bigarrengo azpizun hartu dut eta ingo dugu, sagar konpota bat eta ardu beltzan saltxa batekin laguntzeko, eta postria, hartu dut gazta mantekila eta, saiotu naiz egiten gazta krema bat, kremel batekin, eta melokoto, mentzozen pasa hori pixka normalizatu, zauzer hori joiekin, hortxeak hau pixka bat ideia. Gustora zaudete hautatutako osagaiekin? Bai, ni eperren nahi nituen, baina kendu indizkit. Hoi doan ere mundua, ni iztaia naiz, ni lumako iztaia naiz, eta hoi oso kontrolatua dakat. Eitol? Orain, hasi aurretik, aldatu sukaldeaz. Orain, Oier, estrategia aldatu behar. Bai, baina ongi. Txandak kriston dela ilusioa, ongi geunten geniten produktuekin, eta ja, Beste aldetik, Urane? Beste aldetik, hemen pixkat justua ikusten dut egia esan. Justua? Bai. Oierrek ez du ongi egin aukerak eta hortaz? Nire guztoko gauz batzu falta dira. Ezagun patatarik, baratxurik ez egon, alkola ez nakan eize egiteko. Zelako hostia, ze hostia gertatzen da bila, benan. Guk gure osagaiekin posik egunden. Haukagun ja dana enkarrila usaten dan bezala, ez? Bere bidean, ez? Hau ingo gulan, eta hau gulan. Tira, 50 minutu izango dituzue. 30 minutu igar ondoren, lehen platera aurkeztu beharko duzue. 40 minutu igar ondoren bigarrena, eta 50 minutura azkena. Pres baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Lehenengo platerarekin. Vale, baina... Edu, zuk duzu bezala, alkatxofa konfitak esan duzu bezala, eta purea ingo dugu kalabazakin. Eta
Zanoiak indatipul, erdi... Hori da, joni pinten gauzak bakotxaleko. Nik oso harri nazkan hiru platerak. Krema bat egin, txamino ordez, kalabazin ningo dugu, alkatxofa konfitatuakin, bigarren izango zen solmilloan, hemen perra dazkat, gaztainakin eta sagarrakin zozel gozo ingo diogu, eta eiza saltxa, o, bueno, kazahora bat ingo diogu, eta ikusi dugu intxaurra esnia eta azukrea, pues intxaur saltxa bat. Pitxoiakin niasiko naz. Kanela? Pitxoiakin niasiko naz. Alkatzofak ona? Hoi, alkatzofak zutzako. Goran ez zuaziko zean? Honegaz. Zer gehiago esnia, hau, kanela? Intxaurrekin eta gaztaina jarri beltugu lehenengo gauza irikitzen. Eta jazta, ez da? Antolatu dut, azkenin lehenengo eta bigarren platera, azkartasuna eta behar da, eta pixka teknika, orduan, hor sartu ditut Jurgi eta Edu lehenengo platerarekin, eiza, derrigorrez nik ingo dut, xoti inorri utziko eiza ikutzen, eta deskartez, bola nintzako intxaur salsa. Proposatzen dizuet, lehen plater gisa, egitea alkatxofa edo ez karpatxo bat, azken finan, da hori buelta eman, uretan sartu, preparatu guarnizio bat, pixka salteatu, bota alkatxofa barrura, utzi guztien kaldo pixka batekin, baduko nahiko kaldo hainbat gauza egiteko horrekin. Ondikon horrek be pentsatzen daz. Betiko estrategia, ondo. Horrez aldan dira. Bueno. Gero, trastuz eginen dugu, kremel batez, harina, zukrea... Bagia esan da, ez enteratzen behazera idan esaten, zen nahi dunin. Ez dakigu zen nahi dunin, bere buruan dago, eta gurian ez dago, Azukrearekin ondo ibili, ez oso zukratu, ez oso lehor, bale? Eta denakin ongi. Osagaiak ikusita, ni eroso sentiluko nintzateke Oierren taldearen egoerarekin. Baituzte, nire ustez, oinarrezkoak diren osagaiak. Batxuriak, ardoak, eta gainontzekoak. Pentsatzen menuan egin dutela buru karpatxo bat. Oreina, gero patata krujente batekin patata bat dago erakomen gainean, eta gero txampi bat zen guruan, eta saltsa oso biziki importantea. Eta gero renbel bat, agian zerbait gozo, zerbait ebena nahiko seguro. Hemen ze, kalabaza puretxo bat? Bukingu kalabaza purie apurbete alkatxopak batera ipintzeko. Javi, antxe honekan beste ideia ura, txampi kremakin, egin modu kalabaza kremakin. Beraz, argi azkarre mandioztu guelta gorari. Horburuak egitekotan, zuritu, konfitatu... Ondo zuritu. Elegantik izen bigara. Bueno, argideko gune da, lehenengo platerra da presente bidana harinen. Orduen pare gara edutani, horregaz bigara, da bi izen artien harina joango gara. Bai, alkatxofak itzuli eta gero egingo duna da karpatxo bat, ostoak eman ditut ostatzen labean olio infusatu bat egiteko, gainetik emaiteko alino bezala. Karpatxoa guztiz gordina? Ez, erriko ditugu, Erriko ditugu. Bai, noski, beste alkatxofa gordinek, latz. Beraz, hori erre alkatxofak horren gordinzioarekin, ari da prestatzen hemen. Maite? Ez guarni zingo zute? Piskat improvisatuko dugu, barazki hauekin zein dezakeun zatea daiteken, eta, dakagunakin zerbait behar dugu. Ni oierren atzetik nijoa da denbora guztian, beak erabat dituzte platerekin behar ditugun, beak jarri gaituzte zer rol bete behar duen bakoitzak. Hemen Maiterekin nabil, dena ondo, kontropean. Zujon esaten, ze behar dezun, eta nik ingoet. Bale, bikain, hori ten dugu, Erabakia izan da hori egin behar genula, eta, bere zain, berak esaten digunaren zain gabiltza. Lehenengo platera denbora emateko zaila ongoa. Elaborazio asko dituzte. Mendik antze behar duzu. Hemen gero pisatu balantza batean, 50 gramo gurin eta 50 gramo irina. Dena batea? Bai. Ez, kaso batean eman gurina lehen da bizi, eman urtzen eta gero harina gainetik. Hemen? Adibidez, osan do. Beti duda asko duen pertsona bat da ez, beraz pentsatzen beharrezkoa duela norbait ondoan ukaitea, esateko momentu arau nola aurrera joan. Ostia, zein dut. Masa bat iten hasi naiz. Lasai, eman kazoa nola, bale? Igualdo, eman kazoa nola. Bai, lasai. Hau da rus. Oier egin kasu, askotan jungea beratzetik, oier, eta bate baino gehiago, galdetzen zion, zein godet, ikusi hau, oier, tal. Sukaldariok, 5 minutu! Edu, zelan dabilau, hasier? Primeran, gogaz. Primeran, jota fuego, geusek onde egiten, pixkanaka, baino ziur. Eta hori da inbidana, ziur jun. Eta zu hemen alkatxofak konfitatzen? Bai, hori da atako itxutxa laizter, hori da konfitatuta daul ja, eta... Eta zu, Jurgi? Kalabaza pure batekin, da horratzen, kalabaza purtsu beti pinjote karameltzitzeko apurretekoretako platera,
Orduen hori, purie, alkatxofak hasi minuku, da, untxe puria berre apurtxo faltatzako, untxe sartuko zaldi eta ja amaitzen mogote. Betxo Josu jurgiz aldabilen, Ze fin dabilen, tikitaka, eta atenan puria. Baina talde osoa oso ondo, Bai. Sukaldariok, minutu bat. Minutu bat. Vale. Enplatar, Lagunduko izuzo zertan? Zuk esan. Pasatzen badit olioa ongi, eta baldin baduzu baratxuria olioa, eduzularik, zuk hori pasatzen noan, tekatzen edazu, bale? Zena ezu, bakarkan olioa? Ze? Olioa bakarkan ezu? Zerta launtze izot, olioa. Hemen hau freskoan eman bukatuta bado, bale? Zeran da, jokatuko dut azken bat, bale? Bena, etorri? Espero da bai. A ber. Denbora ematea. Bale, ongo. Ya está, kontrolatzen hemen bizka bat, eta... Bai. Esan hemen zeberdezun. Vale, fin-fina. Bai, eta zingo zu. Bost! Korre. Lau! Iru! Bi! Bat! Denbora! Gertatu dena da, eman dugula plateran zer, orburu petalo batzu apenas eta platera betea egon behar zen, ez dugu enplatatu. Eta oso gaizki atera da. Eta dara, zagon prest plater inguruan, zagon alkatxofa tostatu olioa, baratxuri olioa, azenarioak ja sazonatuak, txampiak ere prest zeuden, dena zagon, eta falta zen pertsonen platatzeko, hankasartzea. Banoa egoitzen gana zerbait jastatu behar zelako frigoan eman aintzin, eta hor denbora pasa zait, eta ezin ez nauten platatu ere, eta maite gelditu da platera entzinen enplatatu gabe. Jasain diot, niri agintzea tokatzen zaidanean, aginduak oso ondo jasatzeitut. Eta hor txenean itxeiten. Ze pasa da? Dena martxan zen dekaten da. Bai. Bea da hemen, gure liderra, orduan bere erabakia da azkena, ez neria, ez oier, ez maitena, ez egoitzena. Ez dakigu plateraren saiakera hemen dagoen, hemen. Montatzeko denbora falta izan justu 5 segundu. Talde oso argi esan du, 5 segundu eta ez, esan du minutu bat falta zela. Azenaria denbora pikima, ikusi dugu azenaria zuri itzen, bazegoen denbora. Alkatxofa bat egosi, txampiñoi bat laminatu eta gordini galinatuta dagoen azenaria bat jartzeko. Maite izan galetzen, zein ni atzetin joan, zebanekin gutxi falta zala. Oier ze berdezu, laguntza berdezu, ez egoitzetu horri ere bai, oier laguntza berdezu, ez kontrolatatu dana, eta hoxe. Demo falta berez ez da izan, eskuak sobrantzu den. Bai, nahasi egin behar dira hobeto gelditzeko. Dena elgarrekin daztatu. Euskau ez da plater bat. Dira, elementu solteak. Honek egatza. Alkatxofa egosita dago, gordina ondo alinatuta dago, baina ez da plater bat. Esatatzia bat lotzagarri irutzen zait. Nik enuke ingo hori, ezagit txe momentutan pasadan, nola pasadan, ineriakin egon, orduan, hori xe, lotzauta. Seguro. Azkenean, alkatxofa. Gauza pilloa zian da. Errexia alokiko irabaztea. Genitu elementu guztiak, nik minazke minutuan infonez edastatzera gazta eta hor da arazoan. Zerre, eta prostauta, azkenean plater bat esateatzia eta ez izatea kulpa tanana, pertsona baten izan da. Azkenean, azerre jartzizu. Bueno, itxura, dakagunekin, saiatu geha... Zer da? Bai, azken egin dugu kalabaza pure bat, zakunekin, kalabaza eta tipul pixkatekin eta zenu egin dugu kalabaza pure bat, eta gero edu esan du alkatxofakin behak egin gozula, konfiantza guztiak behar dut diot, eta egin dugu guztiak zutena. Ordu erdin horrelako plater batei buelta ematea, eta beste gauzon bat esango dizut. Nezta, eduri utzi diozun alkatxofen ardura hori Jurgik egin duen kalabaza krema, zuk badakizuz zer dagoen plateran eta elementu guztiak. Eta hori da sukaldari buru batek behar duena. Zoragarri, alkatxofa daude, gureare bai.
Bien equipo. Zoriona, segi horrela, Venga, guazen. Ustez hasier oso ondo da, Zatik hasieratik klaro utzi ditu gauza gaina aldaketa eta gero, ostras. Bueno, zegoen gutxiarekin, zuzen antolatu dugu. Ni gaur indu lanakin, eske ez dakat inungo... Ez dut ikusten faiorik. Nek ondo gaude antolatzen, Egia esan laguntza hondian izukitzen gaurko egunean. Egia esan laguntza hondia. Ni nire sugalde ondo ezagutzen du nire etxian, nire lanak ondo egite ditut, baina hau beste pelikula bada. Eta egia esan talde hon bat egitea garrantzitsua da, eta ni uste asmatu dutela taldeakin, eta ondo guaz, laguntzai esker. Sagarra goxatuko dugu, ez dakit pure bat egin okaramelizatu. Eizarentzako plana arriskatu xamarra iruditzen zein. Eiza zuria da, eta sagarrari gurinaz gain azukrea gehitu dio. Agian eizak eskatzen dena gozoa, bai. Baina eitza zuria oso fina da, sagarra hutsa bere hortan agian nahikoa zen. Ni azkenin eiztaria naiz, eta luma eizakin oso oitutanago, platera asko ite ditut, ondo atatzen daizki, oso seguro aurkitzen naiz plater horiekin. Hau itxosarentzareko? Ez, parkatu. Gurina, sagarra, azukre pikin bat. Goxatu sagarra, baina ura botako jot, eta gozo puntu amango jo goizari ez, beti izari gozo puntu ondo guten zaio. Eiza suabea da, eiza zuria da hau, Bai, bakit ezala. Nik eiza badakit zer egingo duten, eta behin gozo iskualde buruan izela, horrez gaino sartuko. Sukaldariok, 5 minutu! Bale, eta uzandu, bale? Maite? Bai. Kolorea eman, zapatu usu eta ongi ateratzeko, bale? Sua igotzen dizut, topera, bale? Topera. Bale. Pixka ronpija botako jat, honei? Bai, ondo. Eta flamera txikitu, eta urardo betzan. Eta ura. Zalaiteko eta goiardo betzakin juntatzen. Aian, ura baino kaldoa. Zapore gehiago nago dio. Baina hau berdura nada, Bai, ben, agian zapore gehiago meten dio, Ez, baina... Horekin hobe, bale. Eman su handian, pentsatzen. Mariari, bai, esan diot manera batez egiteko, bera beste batez nahi zuen, eta gelitu naiz pixka argitua, ez? Hemen berda egin erraiten dena, eta jazta. Azkenean urakin zapore gehi hartuko aragiana. Zalda bota ezkeo, berduran zalda bota ezkeo azkenean berdura zapore hartuko. Eta nik naeten azkenean da aragian zapore asko hartzia, eta urakin ikusten asko zoit izango gara. Ez da, zozaten bai, ba, bueno. Mariak hartu da oine testigua, eta... Muturrak daude... Nola aldatu diren rolak, Bapatean, Nik hartu manduan erian, pixka bat saltza nik nire moduan indet, ez detin beak nahi zon bezala. Sukaldariok, minutu bat! Azten gara ja? Datatzen? Segunduaz. Kenelak igual inleitzu hemen. Zerin zuen, Bai, hiru kenela inorrekin. Vale. O kutxarekin saiatuko da pelotatxo batzuk egiten, o bai. O mangakin berdin zaitira batzuk. Volumen pixka emango diogu. 1000 dakagu hortik? 1000 egon behar du. Bueno, talde lanak izan du da, ez? Gehiago ni sukalderi buru baina ustez lauak egon du gehala oso ondo engranatuak. Karri honea. Bai, beroa da. Venga, bota olioa. Bota olioa. Venga, ba. Gusto horrekin euki. Patata, atera patata, mesedez, patata pasera, venga. Korri. Venga, hemen. Hoi komunikazio arazoa eta gauze garbik nola aztauzken ordun taldea dena dao gauze garbik ez dakila zein. Sukaldariok, 30 segundu geratzen dira. Hauek hemen ere, perra dominatu xamarrakate, gaztain krema politiakate platerian. Vale. Eta pimenta. Pimenta badakazu brilo. Bota dio. Jarri, jazta. Beak enplataua mogu bat ezikan, azkenean, solomi hartu, zuguna zukin, behenez hartuko honi, igual, gaixata etzen badago honi botako jasu bronka. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Baieta denetan oso garbi eta jazta. Sukaldariok aurkeztu bigarren platera. Goaz bigarren platera enplatatzera eta eskatzitut gauzak ez dira ateratzen, osea, listo izan behar dugu eta hor da panikoa bezala. Momentu hori sentitu naiz galduta, baino informazio faltagatik. Enekin zeiten nahi nintzen. Zerrak hau hemen? Eiza txuria izan arren, beti ere izari juten zaio pixkat ondo gozua, ez? Gain dugu gaztaina puretxo bat, eta sagar puretxo bat, bi gozo ezberdin dikuze, eta gero indut, aragi saltxe izan bezala, saltxatxo bat, ez? Kasu honetan pena da, zatik, nik sukaldei buru bai, baina nik eperrak egin nahi duen.
Hor nik sukaldatu egin behar nuen. Agir beste momentu batean, pues igual uste ditut sukaldatzen, da nik igual pixka pasu bat atzen, hago gainatik begiratzen. Baina kasu honetan nik eperren ditun eskatuko. Oso ondo, Xer, platera. Egia esango dugu, zenezkaten osagaiekin, ezin jo behar. Zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, piperra euspuntua ere, oso gozoa. Oso gozoa. Venga, equipo, Venga, goazen rematatzea hau, A ver. Hau bada, beste zerbait. Defenditzeko hobe, ezta? Orkestu, zuen platera. Horeina, patata galeta bat azpian txampi batzu eta saltzar erreduzitu bat, ardo beltzarekin. Txuri olio batean, gatz pixka bat biperra eta kolorezatu pixka bat. Puntua oso ondo. Patata aurretik, konfitatu edo zerbait. Indeu, zartagin, plantxa. Oliotan pixka bat biperra eta gatzakin. Barrutik pitin bat hotza. Argia. Patata oso ona, txampia oso ona, saltxa ere oso ona. Temperatura horreina, baina platera bestela. Azkeneko plateran, gora berriz ere, Bai. Nikine saltza eta dana, goxua gauda, probatzen, da goxua gauda gila esan da, eta listo. Eta gelitzen da gero, zer gero behatzen aldugu hemen. Kranbela dago, sagarra gelitzen da, sagarrakin zeitan dugu txiz batzu edo zehuzte? Hain izabziko sagarrakin. Sagarra, bestela ingabe, moztuk, krujentia, sagarran krujentia. Bai, eta freskura hori. Oie errasten da gauz bat esaten, gero beste gauz bat, orduan ja bakuitzak ez dakiun oze gauzein da, orduan ja nastuta gaude. Intxurrek apurret pikemiko guz, Bai. Estik hau biotez. Kaixo, Gorane. A ber, Gorane. Zatxo hau, hortxe intxaurrak zuritzen. A ber, baserriko tximeleti. Baserriko ingerra taladot, olan gure barik. Bai. Bueno, hau irekitzen daukozu. Bai, bajatu biota putxo bat gehiago, azukeria bota bihotzet, kanela kendu eta honet zikertu, txiki-txiken bihotez. Kontuz horrekin. Bajatu eta gehiago, Azukarra botatzen zunien, kontuz horregan jatzu bestela. Vale. Konzentratu gero. Bai. Da krumble egin behar ginen, gaietantzeko hori, eta gero nola frutak gelitu dien eta rona dauen, pentsatu duitea sagarrak eta melokotoiak azukretan jarri eta gero rona bota. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira azken platera aurkezteko. Gehiago, bota, gehiago. Gorane, jende asko zeon bueltan, bi gehiago. Bagatoz gu. Vale, ya está. Gorane, bukatu. Esan zaitu, konfiantza guztiakin, hau zu bukatuko dezula. Zuretzako da. Bueno, Gorane, eta gu momentu ikustera gatoz. Txarra masari gero, Azier egotinan nire duen, begitzen eta hori, horrek emetuzte konfiantza. Bueno, Gorane, estrategia badau aurrera jarraitzeko atzepikan. Nik ez dut estrategiarik, ez dut inoz. Ez dago estrategiarik. Nik ez dut oki. Eta zuk ustezu laguntzen dizula gainontzeko guztiek zuk egin behar duzuna esaten ibiltzea. Galdera da, agian eroso zaude horretan eta... Bai, galdera askok ez daik erantzunik. Azken egonaz bestien aginduen zain. Batez be, liderraren aginduen zain. Berak dakielako edo hartu dalako bat guztizen kontrola. Platera amaituta dago, ez da? Orkestuta? Bai, bero. Bai derra itzul, platera amaituta. Zeitxura politxa daukon. Zuk, nire lanada da. Oso ondo. Aurkeztia. Oso ondo. Orduan, intxausasa klasiko bat inddugu. Eta hemen genuzkan, esan dugun bezala, elementuak egin proestaten. Idei eman haute, zatik ez kalabazo gozo puntu inoa dakan, eta sagarra karamelizatzea. Kalabaza sartu diozue intxaur saltxari. Hemen dagoen keneloi, da sagar karamelizatua, eta... Niri ideia horiek irabazi egiten dute. Bau, epela dago, bestia, osea, azkenin jokua da, temperaturen jolasa dago ere, bai. Nik intxarra bakarrikan gastatuko eta horrena. Temperaturen jolasa da. Temperaturen bakarrik ez, zaporeak, testurak... Zer esateko? Kristo nago. Zoragarri. Gorane! Emozionaren nazi bai. Naben espero, hainbeste kritikan ustien, da hainbeste hor esan dut,
zer ona zauzti egitxien ez. Ikusita beste egunetan, beste astetan da nola egin duen, bai, nik gaur horrepasu txiki bat egin duela. Orain dikan erazpitikan ikusten dut. Beste mailan jarrita, azkenik goran erazpitikan, baino gertuago. Sukaldariok, minutu bat! Bueno, hau itzaniko dugu ez? Maite, zer? Estresatu naiz. Zer, lasai, re guapa, venga, animo, aurrera. A ber, negarrez hasi bigaren danok, Emozio asko. Ojo, lehenengo atxaskazua, eta, bueno, beste gabe, pues, olako goza pasatzea, a ber. Ba, etzula esaten zer egin. Bueltak hasi da, eta esatizatena, ez dakit izan den estrategia moduko bat. Ez dakit. Hau gehiago ziko da, tola, testure honekin uste. Nik pentsatzea ongi dagura, bai. Probatu guztiak frutu bat. Nik detzak ongi da. Bero bat dago, Ozten utzi behar. Oso ondo. Guztot sakarrekin, nazi ez, eta hola, dena meten dugu krema gainetikan, bera. Azkenen, sukaldari buruak ordena jarri barrauke hor sukaldari arten, eta nik uste ez dula jarri. Lemizi, a ber, frutak eta gero... Bai, frutak emango ez bastian horrela, enpen un poquito disimula ez. Hau oso sukratua da, osa gitxi, eta gero bati bat sakarra. Tak, hora hemen, puntu potolo bat. Bai. Niko lehengo nuke. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok aurkeztu azken platera. Oierrek bere estrategia daka. Jaizegu irakusten, pixkanaka, eta horrek atzak emategu. Oier, zer moduz? Ongi. Zerbait azpimarratzeko edo? Ez, nik kale egin dutala lehen bizikoan, nire ardura da, ez da taldearena, denek eman dute, oso pozikinago egin dute lanarekin. Nik uste beak oso segur dakila, oso nadala. Eta badaki bere burua, finalisten artean egongo dela, edo nahiko ziur dago. Orduan, bueno, agian hartu gaitu beretzako onak dianak ere, eta estrategia bat izan daiteke ere, ez? Eta bestetik, Asier? Ikara horri pozik. Asiera batan zalantza undian nituen. Zati, netzako osagai batzu falta zian, baino hiruren laguntzekin ideia pixkat argitu izkiate, eta oso segituan fokalizatu dugu zer nahi genuen egin, eta uste gaina oso ondo burutu dugula. Baina, pentsatzen dira bazteragoaz dela, guira bazteragoaz, eta pentsatzen dut ongaterako dela. Iposi nago eta uste erasiko dugula, benetan, uste erasiko dugula, gaur bai. Pasan astean, nahiko ondo egin genuen, ondo egin genuen, baina, bueno, azkenean bestak erabazi zuten, bueno, ez da zeratatzen, baina gaur, esan dut, gaur bai. Azken plater bat falta da dastatzeko eta dastaketa ondoren jakingo dugu zein den arriskuan jarriko den taldea eta zein izango den talde irabazlea datorren saioan izarren artean lasai arituko den taldea eta zein izango den sukaldaririk onena eta horrengo saioko sukaldari burua. Beraz, epaimaikideok nahi duzuenean. Hartu zuen 3 platerak eta ekarritza zuen mesedez. Nik askola bate bizatzen du, argisko bat hartzagatik etxera banoa, saiatu dut, eta jazta, eta ikasten da, ez? Hau da, justu akompainatzeko botatzen izat, edo zeu botatzen. Bai, amaitu platera. Hori da fruituen ganetikan justu akompainatzeko, baina fite jan behar da, krenberak ez ezan bere krokantak galo. Da, fruitu ziape bat, azken finan, alkohol pixkataka ere, bai, erredu zitua, bede puntuan. Eskerrik asko. Postera begira ongi sentitu naiz, eta bai, onpozik. Oso fina, egoitz. Oso goxoa, oso borobila, testurak, zaporeak, azukrea. Gazta puntu hori, krematxua, rambel puntua bebai, kruntxi hori, ze ondo torten dan gainera. Da jaten jarraitzeko gogoa ematen du. Pena, benetan pena da ikusita ze maila eman dezuten 2 platera hauetan, hau ikustea. Benetan, Hau da sukaldari nega, hau. Baina, bueno. Oier, zure taldeak atze aurpegitxoak. Serio zaudete? Azken finean, bai, petxo bat egin dut hor, sartzea empateratzerakoan. Baina estimatzen dut gestorana egina izan dela, ez? Teknika asko dago. Beste kideak ados zaudete? Nik hasieratik esan dut, igual gehiagik ez ginela
gehiegi komplikatu behar ze bazeon aukera agian. Osea, fijora juteko eta agian zerbait erresagoa egin ezain beste teknika gabe, agian aseguratu genuen lehenengo platera eta saiatu geha alik eta teknika politien egiten, aurkezpen, osea, dena buruan genuen eta pentsatzen genuen iritsiko ginela, baina nik uste beak ere badakila, edo bigarren proban ere, simplifikatzeakin eta komunikazioakin, pues igual dena lortu daitekela. Ez bagara desafiatzen, gauza sinpletan egoiten gira, eta, bueno, nik pentsatzen dut, agian arrisku pixka bat hartzen aldela ere, ez? Osea... Eta Maria, zuk nola planteatuko zenuke? Nik uste eta zira-ziratik esan diotela usteko txorradak, fijo ajun, fijo, eta fijo ondoin da listo. Jolastu beha hori gauza asko egiten, asko eta gaizki azkenian. Nik uste toierren estrategia azkenian dala fuerteak aukerau, fuerteakin ekipo batin galdu, eta jutako bat jutia etxea, o, bueno, beak arrisku iguala daka, baino beha oso lehiakide fuertia da, eta nik uste guri botatza di joala. Zuek esan zuen, teknika zaporerik gabe, zentzurik gabe... Komplikatu beha. Ez du zentzurik. Bakarki lan iten badaki, baino taldeka nik uste ez daula oituta lan itea. Hori falta zan. Norbait agindu zehatzak, sinpleak eta zuzenak ematen, ez? Ez bueltak hasi eta gu galdezka ibili eta erantzunik ez jasotzea. Asier, bai? Zuen platerak, gu oso argi genuken asietekan, hori jumar dugula zuzen. Zuzen, ezin zea liatu testure, ekonometro karrapatu duzatxo. Lehen egin dugun dastaketan arabera ezingo nuke aukeratu, zein guztau jaten, 3 platero nahitatik geixen. Sukaldari on baten ezaugarriak dituzue. Bai? Osagai gutxirekin, eta denbo gutxirekin, plater bikainak ateratzea. Eta 3, bai gozogintzan, bai eiza eta bai lehenengo platera bestela, 3 ondo, oso ondo, urduta daude. Zorionak. Epaimaikideok, erabaki hartzeko momentua iritsi da. Ba, zerre, eta frustauta, azkenian plater bat esateatzia eta ez izatea kulpa danana, pertsona baten izan da, azkenian, azerre jartzizu. Ez du presentatu plater bat, hauek oso alai egon ziren beste egunean, oso ekipo nahi zuten, eta gaur ez dute lortu lan berdina. Urduri eta triste nagoz, ikusten naiz. Hanka batetik kanpoan, ja, hanka bat kanpoan dakat. Ni behintzat oso guztago naz. Indugun beharragatik, denbora eta ditugu gauzak, platerrak, guztu eta ditugu, supergozo zeuden, ez da. Erabaki hartuta. Beraz, sukaldarien ligako bigarren norgehiagokan talderik onena izan da. Animo, mire, venga, lasai. Asierren taldea izan. Zorionak. Oso pozik, laino batean nago. Postasun eta liberazioa purbet, ez da? Baina, agurtxu bet nik bai espero nagoen gukide bastie, eurek ikusi jezelako arpitxe guki dauzen, da gu pozik egon gara inogun lanagaz. Orane! Gauzatxoa esango dizut, laguntza asko eskaini dizute zure taldekideak, honi zure taldekidei esango nieke, agian ez du horren beste laguntza behar, ze ikusita zenolako postre atera duen, uste gaur hau asko itxi dituzula, eta hau asko itxiko dituzula hemendik aurrera. Zorionak. Zure, Gorane, zure nortasuna izatea oso garrantzia handia dauka. Bai? Basari zuek gerra motekue baina, Bai. Basari, Zuke bai badakizu beste idier ematen. Orduan, eman, eta esan, eta erreibindikatu. Haizu, hau, nire platera da, eta nire postua da. Hago asko itxi dituaz, eta hago asko itxiko duaz. Talde lanean ederki egoten da, talde lanerako pieza politua da, baina gero buruz buruko batean, nik oraingoz, azpitu.
Eta bakarrik falta zaigu jakitea nor izan den gaurko sukaldaririk onena eta hurrengo saioan sukaldari burua izango den izar hori. Zein da, nor da? Gaurko sukaldaririk onena eta hurrengoko sukaldari burua izango da. Asier! Omen dut, eta, pues bueno, ni uste baloratu dela zeuden osagaiakin zen olako menua atera dugun. Azkenin ni sukaldaria naizen bezala menuetan eta ohituta nago gauz txikiekin da gauz gutxiekin menuak osatzera eta esperientzia hori gaurko egunean nabaritua. Horrek esan nahi du, Oierren taldea arriskuan dagoela eta 3. norgehiagokan elkarren aurka lehiatu egin beharko dutela. Bukatu dira laguntasunak, bukatu da talde lana, norbanaka lehiatu beharko zarete zuen aurka. Urduri, nabaritzen da beste giro bat. Claro, noski. Aurkari gorrak, hiruek. Manera batez edo beste batez, beti dago arriskoak galtzeko, osake, aurrera. Nik uste Oier lider txarra dela. Ze ja bigarren aldia izan da eta bitan galdu indo. Eta orain bai, 3. norgehiagokara goaz. Ole! Ona lotzarra izela da, Azkenian laguna gea, bai, baino bai hau berda momentu baten pentsatzea gauza gaizki, eta azkenian bakoitza da, eta pertsona batek irabaziko, ez dut ekipo batek irabaziko, así que hoxe. Iritsi gara azken desafiora. Zer moduz? Oier, aurreko proban, pare bat aldiz galdetu dizugu zer gertatu den lehendabiziko plater horrekin eta momentu oro zuk hartu duzu zure gain ardura hori. Gainontzekoi galdera hortaz, Oierrek hartutako erabakiei esker gaude hemen? Ez dena, azkenen talde lan bada eta denen errue beda. Eta zu zer diozu, Oier? Nik ertzen dut ardura sukaldari buru izan ezelako taldean. Azken final talde lana da, baina bai asumitzen dut eta niniton erabakiak hartzen eta jazta. Maite, zure ustez hemen egon behar zinen? Atera den platerarekin bai noski. Berez hori da baloratzen dena honeaino iristeko eta ez da platera ikatea. Horretik gaude hemen. Enun nahi, guztuan hau eta hemen segitu nahet. Eta horretik hemen dena emango dut denok nik uste eta abeste pasatzen. Egia da, bigarren proba bukatzean tristego naizela, baina aldi berean tristura horrek eman dit indarra jarrera serioa eta konzentratu egoteko 3. proban. Azken desafioaren izena da, eskamak kentzen. Baina zarrain mota ezberdinak ditugu. Legatza, lupia, oiarra eta urraburuak. Eta arrai bakoitzak izango du bere saltxa. Meniarra izango da jo blanko bat, izango da saltxa berdea eta eskabetxe bat. Banatu ditugu arraiak eta aukeratu duguna izan da, Egoitz, zuk egingo dozu oiarra meniarrerara. Maria, urraburua, ajo blanko saltzan. Maite, legatza saltza berdean, eta azkenengoz, Oier, lupia, eskabetxean. Errezeta ez dira komplikatuak, 2 elementu nabarmen dituzue, arraina eta saltxa. Egoitz, zer moduz ikusten zara oiarra menier saltxan eginten? Nik uste ongi, baina nola teatzen den, ze nervioso nau, eta alde nobekin nahinen. Maria, horrela tokatu da, arraina? Bai, gusto arraiera delako. Saltza esperoet ondo itia, arraia puntua perfektua itia, danak perfektu itia, eta espero gustatzia, eta segitzia azte bete gehiago. Saltza hau noiz baita egin dezu? Bai, egia izan da, kikeako zan honintzanian lanian plater bagenekan ajo blankoakin, así que bai indetela. Maite, saltza berdia, zure saltza? Bai, berez bai, baina pintilla ere bazan eta ikusi zan erean
hankasartze eukinula, beraz, erne egon barko, Bueno, zuk hori espentsa, eta zu pentsa beste plater bada, beste harren bada. Guztin, dena ondo bilatukoet, eta, bueno, lasaitasunak initen bat, pentsatzet, ondo atea daitekela. Eta, Oier, Lupia, eskabetxea, zer? Lehen da biziko bat izango da, beraz ikusiko nola doan. Sorte hon dan hori. Sorte hon denari. Sorte hon, lehiakileak. Azken desafioa osatzeko, 30 minutu izango dituzue. Ja, nola egin denondik eskabetxe bat unekin, ez dakit zer dara man ere ez, eta gero, gutxi gora bera imaginatzot hori egin behar dela, eta lantzatzen naiz, eta ikusiko. Baina duda askokin, Lasaitasun puntu bat sartu zaet, platera esan diateneaz, nik askotan egiten dut platera hori. Beraz, sukaldariok prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Ni hasiko nintzateke, bai ala bai, arraina garbitzen, arraia prestatzen. Ez dira saltxak denbora gehiagi hartzen dutena. Eskamak kentzen. Edo eskamak kentza lan asko bada, azali gabe aurkeztu ezakete. Inorrek ez di esan azala mantendu ez. Ordu erdian eta estrategia, presioa, urduritasuna direla eta ez direla. Galdera asko inditzakezu zure buruari, baina eskamak kentzea lehenengo izango ditzen. Egatxak, eskamak... Ja, egoitz ez dakit zertan hasien, sua piztutzen. Sua pizten. Hola, jari pixkoatekin egoitz. Tostatu inbea eta aurrena pixkoat. Arriskoan oso zeingo dut, azalaken doi, ez dakit osongi hau iten, aspaldi ingabena osake. Egoitz hartu oilarra, buruak kendu, takola baita ere. Baina oso urdurina, A ber. Hola, kendu buztana pixko bat. Honekin, Garbitu pixko bat. Egoitz, lasai, sei zure lanen. Iskirenago, eskeliatzen nahi naiz. Da iskinetatik markatu goraizekin, bi aldetatik gainetik azpitik, eta gero iskinak osorik kendu. Egoitz oso urduri dago. Eta egoitzi, onurarik ekartzen ez diona da, goitikan iristen zezkiola 10 mezu batera. Ez da ondo kudeatzen ari ez da horrekin. Egoitz, ure irakitzen jarri pixko bat. Buruoikin da. Nahiko denboa dago egoitz, lasai. Kaixo egoitz, entzun Egoitz, beratu gabe. Zertan gabiltz? Naiz, ez dakit nola naizen. Hainbeste aholku hartzen nahi naiz eta... Bat zure erabakia, zut zure sena segi. Aholkuak bai, baina zut zure erabakiak. Hoi da. Eta zein da zure plana, oiarrarekin? Nikin nahi otena fume bat aurre nahi dut, zurrekin da burukin da hoi, berdurekin, eta gero mantekia urtu eta arabota. Eta agurreman horrei. Hoi da, bai. Egoitz, lasaitu eta aurrera. Hoi da. Nik lasaitasune behar do, ja kontrolatu euki beharrauket momentu, bestela ja oso urduri no. Maria? Esan. Earki txukunduta arraina, nabari da, eskupitin bat arrainarekin. Bai. Agian zu erosoago. Bai, esan da, bai, arraiakin bastante erosouten naiz. Ba, ez erlaxatu, Eroso bai, baino, zein da zure plana, zertan gaude orain? Arraina oraindik, osorik, baino garbi. Bai, garbia daka, bakarrikan geho irekiko dut, eta ja, xerrakatako eskiot, plantxati pasako pixkat, azala pixkat ostatzeko, eta labian bukakoet. Hola, nik uste temperatura perfektua etako ala labian, eta lasai ongo naiz. Ajo blankoak ja hasi naiz iten, ogain jarrikoet ogia, almendrak pixkat urakin, geho ja tritura bengoet, nik itetena da, baratxuria eskaldau. Blanke hau. Ez dio gehiago galdetuko, badakit zertan ari den. Azkenean zailtasuna da probau, eta puntu perfektuan laga. Eta arraia, egia esan da gustatzen zait. Emoz. Ongi hemen, barazkia prestatzen ja, eskabetxa lantzatzeko. Honea bota, tipula ikin bat, gordintasun punto hori kendu, ez du potxatuta egon behar. Eta bastante mantentza, txkat aldente edo horrela, Bai, hori da. Ardo txuriak gero bota, murriztu, gero ozpina bota, eta gero fumeta, horre egiten nahi zen fumeta. Bale, bikain. Aitzolek berak egin nahi du eskabetxea. Eskabetxa ez dut da serik, ez dut da estatu plater bat asiaintzin. Ez dakit bat ere, eta saiatzen ez egiten niri gustatuko litzareken bezala, jatea, eta horrekin noa. Nik uste hori eskolan ikasi dula, salsa basikoetako bat
ten barruan bezala sartzea, nik uste hori lehengo aldia, egunero dijoa bere lehengo aldia danakin, eta dana perfecto idatatzen, así que hori latetan bakarkan dakala probauta, ez da siniste. Zemoz, Maite. Hai naiz. Bueno, eskamak kendu dituzu, Ya está, bai. hemen dakazu fumeta, ez da? Bai. Oso ondo. Eta ja saltxakin jarriko naiz. Vale, saltxa nola dakazu pensatu egitea? Baratxuria pixka gorritu, eta gero ja irina bota, pixka gorritu, ardoa bota, eta gero fumeta. Vale. Eta gero berta legatze sartu. Ez gorritu, Ez gorritu, Saltxa berdea gehiago da askotan itetela. Orduan, bueno, kontzitatu naiz, lase jarri naiz, eta serio jarri naiz, platera iten. Sukaldariok, 20 minutu geratzen dira. Osoa inenukeni, osoa, tetzen den bezala goiz, lasai. Saiatuko naiz zola eta jazta. Ezken laste nahi. Venga, aurrea! Oierrengatik, azkenen kaleratuta noala. Oierren kulpagatik gaudela hemen, baina, bueno, hemen gaude eta listo. Gu fuerteak pentsate genula ginala, fuerteak aukera ditu eta fuertea nahi dugota. Venga, Leitza, que yo soy pastelero. No, Venga! Ta Leitzan ez dago arrainik, Leitzan ez dago itxasoa, ez daude. Ez dago leitzen itxasoa. Akojonatuta nago. Eta oso urduri. Zer moduz egoitz? Hemen txe, zerbait iken nahi naiz, eta esan duten bezala, ez nago itxue arraiek itea, eta ber. Badakizu zer paso jarraitzu bidozun, zeurian. Salsa iken nahi naiz, eta hemen ja salsa meni herrerara iteko, hemen fumeta, eta guan ja hola oso ikaterako dut. Pasako dut irinetiken, prejitu eta salsa mukatu. Berez ez dakit ez da nolakoa izan behar du. Ez oso lodie, o likidoa den, edo ez dakit nola den. Zer moduz, Maria? Ondo, guztua egia esan da. Arraia garbia dakat, oantxasiko nahi zajo blankoa montatzen, eta geho hemen nahi nahi ziten perejil olio bat, pixka puntu batzuk emateko ere bai perejiana, eta krujiente bat emateko almendrak hain estostatzen, ze azkenean ajo blankoa ere bai almendra dazka, pixka ere bai hori resaltatzeko, eta nik uste gauza gutxi gehiago. Dana kuadro bat moruan dakozu dana prestatuta, arraina garbi. Arraia bazpare dakaten bestia, baina espero ez erabiltzea, hau ja perfecto, ez dakat ezer, ez urrik ez ezer, ezen nahi ezer, así que... Eta kontrolpe gainera Maria daka. Maria ni uste dela kontrolpean dakala. Bai, Maria pai. Maria dela kontrolpean daka. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira. Nik gaurko proban egin nukena lupiaren puntua ziurtatu eta eskabetxe saltxarekin bukatu gainetikan. Beste aukera zer da? Aparteen eta... Aparteen. Ez eskabetxean. Edo eskabetxatzekotan, lupia zerbitatu baino 4-5 minutu lehenago. Eskabetxe bat eskatzen dugunean beti dira busketatxoak. Ez dira izaten xolomo osoak, ez badarre txikiak. Maite izan da, nik hartuko nuke isatxaldea, prestatuko nuen saltxa osongi, eta isatxaldea amaieran, azalda guzti, gelatina hori askatzeko, eta ziurtatzeko ez dela lehortuko orain. Isatxaldea, legatza jarriko zen duke? Bere izan da estrategia denborarik gabe geratzen bada. Eta nik egiten dut irini gabe. Berak irinarekin, bera belutea egiten ari da. Begira, ardoa, usaia, Gaizki salsa aztela... Oain eman egoitzola, hola, osongi. Gaizkia izaitela, urtuin behar da. Desastra inaiztela. Etxera noala, hoxea inaiz pentsatzen. Hola, egoitz, lasai. Ez da, lodie da, Oso lodiez, Esan da ezakit bestia nola dijoa zen, egoitz ondo dijoala, hango partetik oier ez dakit nola dijoan, orduan edo zer kaldo pasa, maite oso ondo ikustet hemendik. Zure bizitzako lehendabiziko saltxa berdea, ezta? Maite, hemen ezin du faiatu, betiko saltxa bat baldin bada, aukeratu ondo arrainaren partiak, saltxa zoragarri egon dadien, finari zarete, gaztiak, benetan segi horrela, gustu ematen du eta. Egoitz, probatu batxurikin, beroa dauan. Oan jikenez, egoitz, oan jikenez? Espeatu.
Limona bota diozo, limona. Oain botako iot. Ez bota asko, Pixko bat, hola pixko bat egoitz. Bale, a ber, probatu bain. Sukaldariok bi minutu. Daukeu sai bat, prestatzen arian eskabetxea, erramoa, tipularekin, barazkia perfecto moztuta. Ojo, oraindik iparraldekoak erakutsiko digula eskabetxe bat nola egiten den. Oierotz. Oier urduri zena, baina gero ostak eguzaren aterako daben, Oierotz. Oierotz. ¿Ezta? Bueno, ez tipa, gero esan dugu ez talaino sin platera, betiko lez, eta, a ber. Esan alditate ja, beste errezeta batzuentzat, ez? Esaten zez dakizuela eta gero osondik ateratzen zaizu. Baina ez, segetuko ni zaiten, osea, naturala espontaneoa eta hala, gero bakoitzak idezala bide ideia. Alpargiñano! Alpargiñano! Bost, lau, iru, bi, bat, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eta eman urrats bat atzera. Abanikaki. Ni galdetu nahi nieke, lasaitu hartu dugu, apostu eginda dago, egoitz, mugitu dituzu, hemengo zaleak, kanpokoak, Sanmamesetikan buiak ari ziren. Gustora egindako lanarekin. Azkenen bai, nire ustez bai, saltza gozo atea zaitela eta nik uste ongi. Maria Ondo. Bai, denbozuan zoz egiten, azkenian denboa ez galdu ezertan, momenturo gauza banekan iteko, platera ja más o menos hasieratinekan pentsauta nola nahi nunin. Eta beste aldean. Maite, Oier, nola ikusten duzute? Denboretan sartu geha, askota ja, ez? Tira, jarrai dezagun orain bai dastaketara goaz. Testura puntuarekin oso gustoa gehiatu naiz ateraetenean eta saltxabea oso goxua zegoen. Esperantza pixka bat batu dute ez, azken finean badakit oso ongi egin dutela parean eta baina saiatzen naiz ez positibatzen eta... Oier oso ona da eta asko daki sukaldaritzan eta dena izapalduko dio. Zorionak egoitz. Eta segi holaxe aurrea, A ber, ze egiten duen da zure asko animatu jozo eta asko laundu jozo platera. Bueno, ba, hala. Azken desafioko momenturik erabakigarrienera iritsi gara. Zuen platerak dastatzeko momentua iritsi da. Badakizu zuetariko batek gaur, gauean bertan sukaldarien liga utzi egin beharko duela eta beraz ez da gure izarren parte izango. Epai maikideok nahi duzuenean? Egoitz. Jarri zure platera, mesedez. Animo, mire, venga, lasai. Zer moduz egoitz, seguru zaude, egindako lanarekin, sekula menier bat prestatutakoa. Bueno, salsa taulan ikuste ongi atea zaitela eta nahi gustatu zait salsa nola zegoan. Oan ja, hola deno ez dakit, seguro. Behintzat zerbait indot. Duda asko neuken da gero jazkenen baznekin denbora emango zin, da jazkenen erabakito laitea eta jazta. Ateatzen den bezalaxe. Bueno. Arraia ondo egina dago, saltxak itxura hona dauka, baino limoia ez dago. Limoia, utxi xemarri igual. Lasai egoitz! Nere amai eskerrak ematizkiota ondia, asko azkeneko proba hontan asko laundu dit, eta oiuka onbili da. Maria, urbildu zure platera, mesedez. Maria, lasai ikusi zaitugu. Esan duzu bi aldiz platera hau prestatu duzula edo behintzat badakizula prestatzen.
Bueno, partezkan inda, inoiztet batea in platera. Lasaia ikusi jasu igual kanpoti, barrutika neon milaka, osea nire burua zeon momentu bakoitzean zein, dana nahi nun probau, ez dakit, zuek esango zu ezen guztagun. Nik esango nuke, Maria, platera ikusita ederra dala. Ze zuria bajilaren aukerak eta xaltxak dakan puntua, baina, bueno, ikusiko dugu. Besteak dastatuko ditugu eta jarraituko dugu. Esan dute politxa dela taula, eta bastante lasai bilina ezila lanian. Orduan bastak izep pentsau. Edo zerrala pasa hemen. Oier, mesedez? Ze moduz ikusi duzu oier lehenengo aldiz, eskabetxean nola burututa? Lehen da biziko aldiz egiten duen pertsona bat bezala. Bazenekien zertzen eskabetxe bat, behintzat entzunda ikusi duzu sekula, prestatu ez, badakigu, baina ikusi. Latetan edo behin edo... Etzan bere lehenengo aldia. Ze aurkezpena, egin duen aurkezpena eta imperfektua zain, imposibila gara. Ez dago, ezki. Nik uste nik esan dakoaren arabera, gomendioak ondo burutu dituzula. Beraz, plater polita. Esan adidatea beste duzta batzuentzat, ez? Esaten duz ez dakizula eta gero oso ondik ateratzen zaizu. Baina kasualitatea edo sortea edo nik dakize, ez daki, eta gian esperientzia ere, baina... Maite, hurbildu zure platera, mesedez. Eskerrik asko, Maite. Nola gelditu zara, Maite? Inberria zenen probatu dut, guztua jatu nahiz zaporeakin, lasa egin dut. Eta, bueno, bizatin ditut propio probatzeatik, bat probatu dut eta goxua zeon. Legatzan kokotxak aprobetxatu ditut, pixkat saltxabea loditzeko eta beste testura hori emateko, eta, bueno. Zure etxean horrela egiten duzu, platera? Presio gutxiokin. Ezurrak, dexente. Akatsa, amaitek akatsa. Legatzak badeko ze izpizek, horren behitzen bidean do, da zamene baiotzo txiki betatzea zoaz. Arraia... Holanda. Naiz hasi espinak entzen, porque esaten una ber, kronometratua gaude, ez dut egin denbora batik. Eta espina bat zeola, pues, bai. Saltxa berdea zaporez ez dago ezki, zapore fina dauke, ardo txuria, goxoa dago. Baina legatza osoa edukita, arraspak zeuden edo ez ere, kontudan izan zikeken. Kontu bat da, baino, niri tokatu zezkit eta itzolieri ere bai. Eta plateraren estetika. Saltza gurmotxua geratu da. Saltxa berditen badakit, eta probatu bet ezak izan bat aldiz. Gatz puntua izugarria zain, super guxua zeon. Osea, nire esku zeon guztia egin dut dudik gabe, eta oso pozin hau egin detenarekin. Sukaldari batek sukaldarien liga utzi egin behar du gaur bertan. Epaimaikideok erabaki hartu behar duzuen. Bai, azkenian oierrek perfecto indu, beti bezala perfecto indu, eta orduan egia esan da nahi ote goitz jutia. Baina, bueno. Egoitzi esan diote nola inbertzun plater guztia. Eta esan dioten epaiek esan dioten gauza bakarra izan da, urrengo alimoi gehiago, eta... Bai? Zan duguna, zuen platerak ez daude gaizki, baina badago plater bat beste nivela gure ustez eman ez duena. Nibela ja suposatzen da badauko zuela, eta ja gure nibela beste bada. Asko zobia. Sukaldarien ligan, onenak nahi ditugu. Gaur, zuen arteko bat, kanpora doa. Nik gehiago ikusten naiz kanpoan, barrenen baino. Sukaldarien ligatik kanpora doana da...
Maite. Pena izugarriarekin, ze, bueno, esperantza minimoi baneukan, ez? Pues bat, gozo gila izan da, esaten hon, bueno, pues a ber, hortik. Ai, Maite, txu. Bueno. Tira ba. Segit zure lanean fin, badakigu proiektu zoragarria daukezula, eta nahiko nukea egunen batean bidetik topatuko gina. Badakigu sukaldari fina zarela, eta gaurkoan ez da zorterik izan. Urrengoan elkartera jongo gera, Maite, eta legatza xaltxan batea egingo dugu. Bai. Trixabarek. Hoi da. Ni oso pozini joa, motxa intzait, gehiago nahi nun, baina, bueno, pues nire hiru seme alabekin ni joa etxea, eta nire dendara ni joa behar nautela bai, orduan, bueno, pues, esperientzi polita izan da, oso eskertua nago, nirekin kontatu izategatik, eta, bueno, berriz, eunen batian berriz ikustean. Topatuko behazio. Bai. Maite, eskerrik asko Sukaldariren ligari egindako ekarpenagatik. Zuei. Eta zuri aio esateko momentua iritsi da. Eskerrik asko, Maite. Zuei. A ber, nere iritziz, oierre joan batzun, porque azkenean berak eraman gai, osea, berak ekarri gaitu honea. Jurgi, eskerrak ezen du nahi gaur sailkatua izan. Jurgi, pozik zaude? Bai. Zenbakiarekin? Bueno, zenbakitze ez da politxe, zazpixe politxe bada, baina, bueno. Zazpixe nahi zu. Ba, ez da kasu. Bueno, ya, hoi laguaz, amaitu arte, así que... Tira. Gogorra izango da, segunero zauze arriskuen, eta jazta, bai. Lehiakideak, platerak ez daude gaizki, egin duzuen lan ona da. Baina etzaiguna gustatu da, zuen jarrera. Aurreko probatik ona, iruditu zaigu, burumakur, triste, haserre, eta momenturen batean edo beste ironiaz guri erantzun diguzuela. Gogoratu hemen gaudela gidatzeko, laguntzeko, erakusteko eta gauzak ez direnean egin behar diren bezala gauza horiek esateko. Baina ez dugu onartuko, batzuek, momenturen batean izan duzuen jarrera, haserreak eraginda, hipotentziak eraginda. Baina horrei aurre egiten jakin beharra dago. Eta orain arte, azken proban egon direnak, aurre egiten jakin dute, eta zuen gandik ere hau espero dugu. Sukaldariak zarete, badakizute ze presio dagoen, guk gidatu zaituztegu, platerak nola egin, platerak nola burutu, teknika berriak erakutsi, zergaitik jarrera hori. Lertu daiteke be bai, pronto hori eukitzia, baina, bueno, gero hori gaindituen bida, eta horrengo pasora jarraitu, eta lanian jarraitu. Konzentrata, eta jakinda, zein da gure objetiboa beti. Pentsamendu negatiboak ez direla ekarri behar, joan behar da konfiantza minimo batekin, saiatu positibatzen, relatibizatzen, eta dena emaiten. Eta bestetik, badakizue gu oso harro gaudela sukaldaritzak gure herriari eskaini dion guztiaz, eta baita euskal sukaldaritzak munduari eskaini dionaz. Eta guk sukaldarien ligan ekarpenak egiten jarraituko dugu. Eskerrik asko, Gabon.